Geuk erabakiko dugu nori zan, ez dugu behar gure bizitzaren gidoia idatziko duen inor. Generoak ezaritako mugari gabe, erabakitzeko eskubidea dugu. Gure aurretik bidea egin eta historia aldatu duten emakume ezagun eta ezezagunak ditugu eredu. Gu, haiek bezala, prez gaude eta argi dugu. Zuk ere argi duzu? Gizarte osoak bermatu behar du emakume eta neska guztiek euren eskubideak askatasunez eta berdintasunean gauzatu ahal izatea. Emakunde, Emakumearen Euskal Erakundea, Eusko Jaurlaritza.